Kaixo, bai naiz. Gaur zirkuito, erresistentzia zirkuito batekin ator. Lau ariketa egingo ditugu, burpiak, plantxa, jumping jack eta skipping egingo dugu, bai? 30 segundo lana, 30 segundoko deskantxoarekin. Lau ariketa horiek bi aldiz errepikatuko ditugu. Ondoren, minutu bateko deskantxoarekin eta jarraian berriro ere lau ariketa horiek bi aldiz egingo ditugu, bai? Hasiko gea, jumping jack, bai? 30 segundo ariketa eta 30 deskantxo. Iru, bi, bat, oso ondo. Urren barik eta eskipu, bai? Melaunak, ahalik eta gore. Aprobetxatu gaita bat segure txauek, deskantzatzeko, bale? Eta lehenengo buelta bukatzeko, 30 segundoko plantxa bat egingo dugu. Bai? Azkeneko ariketa hau, beste buelta bat egingo dugu, minutu bat itxaron, eta berriro ere bi aldiz osoa. Venga, 2 segundo, 4, 5, 6, 7, Thank you.
da. Hiru, bi, bat, oso ondo. Bale, horrego ari eta burpi egin gure dugu, bai? Hogeita bat segundo, eta hogeita bat segundoko eskatzure bi. Hiru, bi, bat, bale, oso ondo. Horrengo ariketa, eskipire egingo dugu. Bai, hogeita bat segundo partxeena. Eta eskipin. Belauna, aldik eta gorena, bale, oroitu. Venga, prest. Bost, lau, hiru, bi, bat, ben, bat. Bost, lau, hiru, bi, bat, oso ondo. Eta bukatzeko berriro ere, plantxa. Gurekin ja, lehenengo buelta bukatuko dugu, bai? Jarraian, minutu bateko deskantsua, eta berriro ere, bloke guztia bi aldiz. Baina, oso ondo, bost, lau, hiru, bi, bat, oso ondo. Alisto, lehenengo blokea, bukatuta, minutu baten batxelena, eta berriro ere, lau bi aldiz, egingo ditugu lau ariketak. Aprobetxatu minutu hau, deskantzatzeko, eta berriro ere lau ariketak, pixkatu lagarteko, bai? Eta jarraian, berriro ere lau aldiz, egingo dugu. Jumping jack, horretzen zehat ez da, hogeita bat segundo. Aprobetxatu deskantzua, ura dateko, pixka testiratzeko. Hasiko gara jumping jack egin. Hiru, bi, bat, guazak. Bost, lau, hiru, bi, bat, bale, oso ondo. Horrengo ariketa, burpiak, bai? Hogeita hamar segundo eskatzatuko dugu, jarraian, berriro ere, hogeita hamar segundo, burpi.
Horretu, flexioak egin gabe. Bost, lau, iru, bi, bat, bale, usoto, eta plantxa, bai? Plantxekin, bukatuko dugu lehenengo buelta, berdin. Aprobetxatu, deskantzateko, eta maso, no? Bé, gos, lau, iru, bi, bat, gos, ondo, te dixo? Ondo. Vale, bazkeneko buelta fartan gozatzelgo, bai? Lau aniketa, berri nore, eta listo. Buelta entosoa, eta listo. Jan pinja, bai? Berri nore, oita bat segundo. Burpee, skipping, plancha, eta listo. Iru, mi, bat,
eta listo, oso dugu, bi ariketan bat ezizkigu, skipping eta plantxa, bai? Eta horrek ina, bukatuko dugu. Bost, lau, hiru, bi, bat, oso ondo, eta bukatzeko ja, plantxa. Bai, 30 segundo, eta listo. Oso ondo, eta listo? Oso ondo.